Guztira, eskualde hontan egun mutiko inguru dabiltza, bai Andoa indikasi eta Goierri bitarten, Tolosaldeatik ibarrena. Eta, bueno, laran bat arratsaldeetan parte hartzen dute, lasterketa bat astean. Ba, rekorridoak ainitzak izaten dira herrian barrena, baina Tolosan kilometro bateko rekorrido txiki bat daukagu poligono Usabalen. Eta bueno, arrisku gutxiko gune bada eta Andoaindikan datozten mutiko desente, gero talde berri bat daukau zizurkildanena dana eta hanpo Goierrikoak diela, hoiek gogor etortzen dira mutiko taneska askokin, eta gu etxekoak, Oriakokoak kuadrilla politia daukagu. Adin honetako gaztetxok Oriako taldeko zelburu izaten dute. Bueno, batipat, txirrindularitza gertuatu, gustoko izan, ondo pasa, eta minik hartu gabe burutzea lasterketak. Ba, orain dela hiru astea segi genitun lasterketak eta bueno, hau da hirugarrena, Andoainen parte hartu genuen, hartu deu parte bigarrengo lasterketa baten Beasainen lehengo astean eta gaur hirugarrengo hontan, ba bueno, taldekideak lasterketa buru dijoazte, ez dijoazte gaizki. Bai, ba, Benjamin Maian hiru txirrindulari dazkau, bi hoietako berri diala. Eta Alebi Maian baditugu baita berriak. Infantil Maian berastigitik etorri zaizkigu hiru txirrindulari maila hortakoak, hoiek berriak. Eta, bueno, denan arten talde politia osatuko dugu. Larun batean Tolosan jokatu zen eskolarren txirrendulari lasterketa. Usabalgo industriagunean ibilbide itxi batean hainbat itzuli emanez osatu zuten lasterketa. Alebin Maian Urko Bidal Limusin taldeko txirrendularia izan zen garailea. Bigarren sailkatua berriz Andoaingo taldeko Igoin Pikabea izan zen. Neskei dagokienez, Anpo taldeko Arene Perezek eraman zuen garaipena eta Limusin taldeko Usuen Azabal bigarren. Infantil mailan lehen bi sailkatuak Andoaingo taldekoak izan ziren, Dani Fursenko lehena eta Unai Galarza bigarren. Nesketan berriz Laien Epikabeak irabazi zuen, hau ere Andoaingo taldekoa, eta bigarren postua Limusin taldeko Amaia Astarloa Tolosarrak eraman zuen.